Hasiengo gara, bale? Egun ondan hori, da ongi etorriak, ezoiko osoko bilkurara. Gaurko saio hasi baino lehen, alde batetik Estibalen Marti hartu zinegotzia ezin izango dugu etorri. Arazo familiara batzu gaitik ospitalera joan behar zen daudelako. Eta bestetik bildu gara bozera maileak eta daron artean erabaki bat hartu dugu, gaurko saio hasi baino lehen, minutuko bateko isulgunea egitea Nizako atentatutik. Orduen, Tere, zuke esaten duzunean, hasingo dugu pleno. Behitu errojoa, kontrolo denporia, bale, mesedez? Eskerrik asko, Tere. Gaurko gai zerrendari jarraituz, lehenengo puntua, 2016ko maiatzaren 30ean egin zen bilaren akta onartu hala badagokio. Inork esatekorik, danok ados orduan, aho batez onartzen da. Bigarren puntua, 2015ko kontu orokorraren onarpena, hau ogasun batzordean azaldu zen, hau batez onartu zen, eta Iker Basagoiti zinegotxera emango duzatitza, azalpen batzuk emotko. Bueno, labur-laburria. Dakizun lez kontu orokorra 2015ko ekitaldiari jagoko, eta ekitaldi horreri dagokionean eukin lehiken berezitasuna zen agintaldi biaren arteko ekitaldi izen zala, ezta? Honek eukin dauen tramitazioa izen da kontuen batzorde berezian hasikerako onarpena, ostean Bizkaiko boletinean argitarapena eta norbait ezo zer esatea eukan epea, eta behin hau igarota ez zelango alegazioari jaso barik, barriro onartu zan hau batez kontu orokorra hau batzordean. Bai zehaztu behar da, batzordean honetan nahiko Kristinak emone bazan azalpenetatik eta aparte, hau onartzeak ez dauela esan gure zelan be, gestinoagaz ados edo ados ez egotea. Bai, tramitezko aprobazio bat da, eta dekon ia eragin bakarra kontu orokorraren informazioa kontuen herri epaitegira bialtzea da. Bai? Eskerrik asko Iker, bestiok esatekorik, ados, hau batez, betzen da onartuta. Hirugarren puntua, maiatzaren 31ko 5-9-7 zenbakidun alkatetza dekretuaren berri ematea, kredito transferentzien laigaurren zenbakidun espedienteak. Dekretu honen buruz, ogasun batzuak memozan kontu, Iker, zuzer esatekorik? Bueno, emon zan lehengo barri, hau azken baten da harina mamaitzeko orain dela gitxi dozidan Enrique Renterian kuadroan ordainketa egiteko kreditu transferentzia. Lehenengo emon zan barri ametzeko batzorde baten ostean eta gero ogasun batzordean eta emon beharreko azalpena printzipioz emon da dauz. Iker, laugarren puntura joko dugu. Preso publikoak arauten dituen ordenantzaren erazkina aldatzea onartzea.
Gai hau ametzen aztertu zen, ametzeko presio publikoeri buruz jorratu zen, aho batez onartu zen bai ametzen, eta bai ogasun batzordean eskertu gura dugu alderdi politiko guztiek alde bozkatzea eta bereziki kasu honetan EH Bildukin ziren proposamenak eta gehitu zirela dokumenture. Beraz, beste barik orduen ratifikatzen dut. Bai EH Bilduri eta bai ekimenari ez dago inongo problemari. Beraz, beste barik zueteko zuitza, bat amate zuzer esan gura badeu. Hau batez onartzen dugu orduan? Hau batez onartuta. Bosgarren puntura joko dugu, 2016ko udala aurrekontua aldatzea onartzea, kreditu gehigarrien 3. zenbakidun espedientea. Hau ogasun batzordean aztertu zen, hau batez aprobo izan, Iker, zozer esatekorik? Horren zedea da, dirutegitik egondan soberakinekin egingo dana da, aurretik jazbe esan izan da uda honetan larra inguruan eskolan hainbeste obra egingo direla, eta horretarako beste 80.037 euro doitu. 58.000 euro saneamentureko eta beste 32.000 euro paseutxu, 32.015 eta 15 zentimo eraikineko fatxadan eta aktuazio batzuk egiteko. Hau aipatu behar da, naiz eta eskolak primarioak udalan eskumena izen mantenuen, jasoin dugule gobernuen dirulaguntza bat aurreko plenoan barri emon zana. Eskerrik asko Iker, bestiok esatekorik, hau batez onartzen dugu, hau batez onartuta. Zigarren puntura joko dugu, Parke Botanikoan dagoen Jauregi Barria baserrian taberna jatetxea eta erretegia izateko zerbitzuaren emakida luzatzea Zenikresa SL enpresari. Hau ogasun batzordean aztertu zen, hau batez onartu zen, Iker mesedez, zozer esatekorik? Hau, zerak, izenburu berat inonez, Jauregi Barria Kobeko solairuen dauen jatetxe taberna eta erretegiari prorroga mutea da, ezta? Hasik erabaten, 2007ko urtarriak 3an emon jakon Zenikresan enpresari esplotazio hau, eta behin lehenengo 10 urteak igarota, prorroga egin edo ez ebastea suertetan da. Berez kontratuek aurre ikuste bazan, 3 prorroga 4 urtekoak, bakotxa 4 urtekoa. Hau da, hasiera baten 10 urteko esleipena, eta gero banan onartu beharreko 4 urteko 3 prorroga. Berez, jakitu negoteko ogasun batzordean esan ingendun, baina ez lango eragozpen legalik, txostena peintzete alan ziurtatzen dau, aurrera ez egiteko honegaz, baina alanda guzti osoko bilkuran eskumena da hau ebastea, ezta? Berez, esleipendunak epean eta baldintza guztia beteta egin dau eskaera hau, beraz lege aldetik elegoke ezelango arazorik. Eta ogasun batzordean bago batez onartu zen. Eskerrik asko Iker, zuzer esatekorik, ados danok, hau batez orduan onartzen dugu. Urrengo puntura joko dugu, Amorita Etxanon, 2016 urtean enplegua sortzea sustatzea helburu duten diru laguntzak emateko oinarri arau emaileak. Puntu hau estimarti hartu enplegu eta promoziozko zinegotxeak azaldu beharko luke, beraz dagoenez, berak eukideuen idatzia nik irakurri benko dut. Azkenen bere hitza dire, ez dira nireak, baina nik hitzez hitz baiestatzen dodaz. Eta lehenengo eta behin jartzen deuena da eskerrak emon alderdi guztioi,
danok konpromisu berdina daukagula, eta gure konpromisua danona dela zenbat eta langabetu gutxiago gure herrian egon daitezen. Eta helburua badakigu utopia dela, baina danok lanean egotea izango litzatekela. Eta, kudeaketa hau batipat hori laguntzeko, ekiditzeko edo dela moduan aurre emateko. Orduen, nori doa zuzendua. Estas ayudas están dirigidas a empresas o entidades que tengan centros de trabajo en Amorita Etxano y contraten a personas desempleadas del municipio. Transformen un contrato eventual e indefinido, amplíen la jornada al menos al 50%, mejorando así las condiciones laborales. También se concederá subvención a personas desempleadas que pongan en marcha nuevo negocio. Hau da aldaketa berria, lehen bakarrik enpresentzako izaten zen, eta oin emprendedoreekin azten gara lanean. Bete beharreko baldintzak. Las entidades o empresas beneficiarias deberán de cumplir con los siguientes requisitos: no ser dependientes ni estar societariamente vinculadas a administraciones, entes u organismos públicos, no haber sido excluidas del acceso a subvenciones públicas. Hau protoskoloko kondizioak edo baldintza dira. Ahorre kontua. Los fondos públicos destinados a estas ayudas ascienden a 50.000 euros. Estas ayudas serán compatibles con cualquier otra otorgada por otras administraciones públicas para este tipo, sin que en ningún caso la cuantía percibida por la suma de dichas subvenciones pueda superar el importe del gasto subvencionado, justificado. Ohikoa da. Nortzuk jaso aldabie. Podrán recibir la ayuda las contrataciones laborales de personas desempleadas que se hayan realizado o se realicen del 1 de enero de 2016 al 31 de diciembre de 2016, con una duración mínima de 3 meses y una jornada igual o superior al 50%. Las transformaciones de contratos temporales e indefinidos con una jornada igual o superior al 50%. Ampliaciones de jornada que alcancen como mínimo el objeto de esta subvención. Personas emprendedoras de Amorita Etxano, desempleadas y que establezca una nueva unidad de negocio en el municipio durante 2016. Tendrán que permanecer al menos 6 meses de actividad. Hau kasu hontan, hau berria sartzen dana, gitxienengoa 6 hilabeteko jarduera eduki beharko luke. En el caso de las contrataciones, la ayuda se destinará a cubrir gastos de seguridad social. Las contrataciones a personas desempleadas, ampliación de la jornada laboral o conversión del contrato temporal indefinido obtendrán una ayuda máxima de 4.000 euros. Las contrataciones a desempleados que estén percibiendo ayudas reguladas por la Ley de Garantía de Ingresos se les premiará con una ayuda máxima de 5.000 euros. A los negocios de nueva creación se les facilitará una subvención hasta 4.000 euros, pudiendo destinarlos bien a cubrir gastos de seguridad social como la obtención de material técnico relacionado con la actividad a desarrollar. Hau da, hemen sartzen dan eredu berri hontan aukera bidauz, batetik segurantzako gastuak eta bestetik bere negoziorako ikusi beharko luke inbertsioa. Tanto las personas contratadas como las emprendedoras tendrán que estar empadronadas en Amorita Etxano durante al menos 5 años ininterrumpidamente o de forma interrumpida durante 15 años. Estas ayudas no son acumulables entre sí y se concederán a fondo perdido. Nortzuk geratzen dire kanpo diru laguntza honetatik. Quedarán excluidos los siguientes contratos: las jornadas inferiores al 50%, las contrataciones que hayan percibido ayudas para la misma persona en esta o en anteriores convocatorias, los contratos efectuados hasta el 2º grado familiar de quienes sean miembros de los órganos de administración de las empresas o de quienes tengan una participación de capital en la empresa igual o superior al 25%. Baldintza normal batzuak. Noizetan on. Las solicitudes podrán presentarse desde el día siguiente a su publicación en el registro de entrada del Ayuntamiento de Amorita Etxano, de lunes a viernes, de 8:30 de la mañana hasta las 2:30 de la tarde. Kudeaketa. Las ayudas se concederán por orden de registro, siempre que las solicitudes cumplan con todos los requisitos y documentación solicitada. La resolución será comunicada a la empresa o entidad, por escrito en un plazo no superior a 3 meses desde la solicitud de la subvención. El abono de estas ayudas se efectuará en un único pago, en un plazo máximo de 2 meses, una vez presentados todos los documentos requeridos. En el caso de nuevas unidades de negocio, el plazo para presentar la justificación de las ayudas terminará el 28 de febrero de 2017. Hauze da estik prestatuak kana, berriro berritzi, eta eskerrak emon, bere izenean
alderdi guzti eta zueteko zuitza, bat emate, bai Urko. Bai, egunon, honako planteamendu hau beti onartzen dugu, hau da, azkenean aurreko agintaldian bebai, antzerako politikak aurrera eraman direnean, beti onartu izan dugu, ezta. Barriro nabarmendu Andonik aipatu deuen berrikuntzetako bat, eta da, ekintzaietasunari edo enpresen sorkuntzari emondako diru laguntza. Egia esan denboran kasualitatea edo izan da aurreko osoko bilkuran bebai aipatu izana enpresa sortegi edo hasitegi bat jartzeko plantamendu hori. Egia esan politika mota honekin bat dator. Eta buelta bat eman beharko genioke iraian edo batzordean, dagozkien batzordetan, agian bat baino gehiago izan daiteke baita, olako ekimenei espazio bat behar da, enpresak sortzeko edo erakundeak sortzeko, batzutan lonja bat egon daiteke, baina beste batzutan segun eta ze enpresa mota edo ze negozio mota sortu nahi dan, beste espazio mota bat ere behar da, eta udaletxeak horri ere buelta bat eman barko lekioke. Eskerrik asko. Bai, ados egin duzun planteamentuagaz, aztertu beharko da, horretarako dauz batzordeak, eta azkenean ikusi beharko da irten bide emankorrena bai udalentzako eta bai martxan jarriko dauen jentientzako. Beste inorek, zuzerek esatekorik, hau batez onartzen dugu orduan, hau batez onartzen dugu. Zortzigarren puntura joko dugu, erabilera publikoko guneetan terraza jartzea arautzen duen udal ordenantza aldatzea. Hau hirigintzan batzordean aztertu zen, aldaketa oso simple bata, hau da, gaur egunien goizeko 10etan dekie arautute hasi behar direla terrazak, kanpoko terrazak martxan jartzen, aldaketa honegaz, egiten dena da ordu bete harin hau aukera hori emotea ostalaritzari, ezta? Eurek eskatutako aldaketa bat izin da, hirigintzan hau batez onartu zen, inork, zozer esatekorik, bai, Ander. Bai, egun ondan hori. Lehenengo eta behin, parkamenak eskatu, izaskunetan batzordeetan arazo desberdinaitik ezin izan ginelako egon, eta, aldez aurretik parkamenak eskatu. Aldaketa horrekin EH Bilduk bat dator, ondo ikusten dau, baina uste dugu aurreko legegintzaldean eskatu gendun moduen ordenantza hau buelta bat emon behar jakola. Osotasunean hartu behar dugu, hor kontuan hartu behar dugu lege barria sartu direla tartean, ordenantza hau egin zanetik, 2010ko tabakaruen legea eta beste lege batzuk ere hor tartean dagoz, eta guk ikusten dugu oneri beste buelta bat emon behar jakola. Hor, sujeto desberdinak ikusten doguz, tabarnariek berak, eurek, azkenean hortik bizitza ataraten dabenak, bizimodue. Gero beste batzuk, noski, bezeroaren erosotasuna eta bezeroak eukin behar daben, erabilera tabar. Eta gero kontuan hartuta ere, tabernan goietan bizidan jentea. Ustote dana ustartu behar dugu, eta iruditzen jaku EH Bildutik pixka bat ordenantza honi buelta oso bat emon mariakola, eta horretako emetik enplazamento egiten dugu udabaltza honi honetan lan egiteko pres gauzela, eta nahi duzunien eta dagokion batzordean horretaz berba egiteko eta lan egiteko prest agertzen garela. Besterik ez. Eskerrik asko, Ander, eta, ezin esan ezetz, egin duzun proposamenari, azken finean gu hemen gauzak kudeatzeko, gauzak aztertzeko, eta gero albada adostasunetara heltzeko. Beraz, iraietik aurrera hasiko gara lantzen, eta egizantu esan duzu alde batetik dauzela hortik bizi dizena, bestetik joeten garienok, eta bestetik euren goizean bizitzen dirizenak, eta gero beste alde batetik ondo esan duzun moduen ordenantza hau martxan jarri zenetik lege berri batzu dauz, adibidez irisgarritasun legea, eta hor bai oso terreno komplikatuan sartuko garela,
Baina, bueno, azken finean, borondateaz eta gogoaz eta ikusika, suposatzen dut hobetu egingo dugula. Beraz, iaiatik aurrera, ziko gara purka-purkez, hau ez da gai bat ventilelekena batxar batean, hau gai komplikatua da, zuk esan duzu moduan, faktore asko dauz sartuta eta tentuz eta tanon parte hartzeagaz eta kompromisoaz aurrera eta beharko da. Beste inorek, zuzer esatekorik, hau batez onartzen dugu orduan. Bederatzigarren puntua, ekainen 29ko 7/7 zenbakidun alkatetza dekretua berrestea. Hau jasangarritasun batzordean azaldu zen, azken finean udaltzaileekin daukagun konpromisoa berrestea zen, eta hau batez onartu zen. Inork esatekorik, ados orduan danok, hau batez onartzen da. 10. puntura helduko gara, eta 10. puntua dino EH Bilduren mozioa, udalak hileta zibilak egiteko gune eta lokal publikoak egokitzea arautu dezan. Hemen itxa urko hori emango dutzet, EH Bilduko bozera mailari, zurea da itxa urko. Bai, eskerrik asko. Mozio honen zedea nahiko argi da, azken finean pertsona guztiek ez daukate sinesmen bardina, eta orduan, sinesmen bardina ez daukatenez, espazio desberdinak behar dituzte, batzutan, tradizionalki erlijioak bakarrik hartu dituen, jarduera batzuk ere egiteko. Eta hori dela eta planteatzen dugu mozio hau, ez da mozio esklusiboa beste herri batzuetan bebai ari da planteatzen. Pertsona bat hiltzen denean elizkizun erlijioso batekin egiten zaio agurra, baina aukera hau ez da beti desiratuena izaten ordea. Ohikoena izan arren, beste aukera batzuk baleude, erabiliko lituzken pertsonak daude. Hileta ospakizun zibilak gizartearen eskaera bat dira. Pertsona orori bere printzipioekin bat datorren agur duin bat eskaintzeko beharrizanarekin loturiko eskaera bat hain zuzen. Estatua konfesional eta laiko batean, instituzioek gure gizartean hitzaren askatasun ideologiko, religioso edo kulturala bermatu behar dute. Horregatik, Zornotzako EH Bilduren udaltaldetik hurrengo mozioa onartzea eskatzen dugu. Udalak espazio edota areto publikoen erabilera arautu dezala hileta zibilak egin ahal izateko. Familiek, lagunek eta hurbilekoek beraien hildakoak agurtu eta omendu ahal izateko. Eskerrik asko urko, inork zuzer esatekorik. Iker? Tire guke aldeko botoa emongo txegu, eta aurretik usto beste leku bitamintzetu urten dela iraietik aurrera egin beharreko gauzek eta kasu honetan bezpero dugu hau garatzeko egingo dan ordenantzan baterako hau batez onartutea bai, ezta? Hene behar da balango garapen reglamentarioa eta lana euko dau eta espero dugu hori izaniko moduen hau batez izatea. Eskerrik asko Iker, hau batez orduan danok, ez da? Hau batez onartzen da ere. 11. puntura heldu gara, eta 11. puntuak dino, estatu buru eta Europa Batasuneko gobernuak Turkiarekin izenpetutako aurre akordioari buruz apirilaren 29an udalbatzaren osoko bilkurak hartutako erabakiari erantzunez Europar Batasuneko kontseilua bidalitako idatziaren berri ematea. Hau martizenean bertan heldu zen Europar Batasuneko erantzuna, baina nik eskatuko txat idazkariari kontestuan jartzeko igual irakurri deiela lehenengo guk hemen danon adostasunegaz aproba gendu zen 3 puntuak eta gero irakurri deiela Europar Batasunak erantzun dauena. Eta gero hitza emango dutzuet nahi duzuen balorazioak egiteko, bale?
eskerrik asko tere, bai, Urko, baten gehiago eskatuko ditza? Ez, bale, Urko, zure da ditza. Bai, egunon, alde batetik deigarria da geografikoki eta instituzionalki urrunen daukagun instituzioak mozio bati erantzuna ematea. Normalean gertukoenei bialtzen diegu eta ez daukagu inongo erantzunik, ez da? Orduan, zentzurretan deigarria eta soriontzekoa baita. Alde batetik, mozio honetan komentatutakoa, hau da, honek aipatzen duen mozio honetan komentatutakoa berriro ere gogoratuz. Salatzen sana, ez da gutun honen bidez konpondu, hau da, salatzen sana azkenean, Turkia bihurtzen zala tapoi bat, bihurtzen zara kakotxen artean pertsonen trastero bat, eta Europar Batasuneko herrialdekideek ez dituztela bere momentuan duela 10 hilabete emandako kuoten hitzak bete. Eta hori salatzen zan. Azkenean, pertsona askoren birkokapena, familia askoren birkokapena, esala errealitate bat, eta erabakizala beste alde batera begiratzea. Beraz, testua, esan dezakegu, garbia dela, impekablea dela idazteko orduan, baina ez diola arazoari inongo erantzunik ematen. Gero bestetik, ez daukala naziarteko akordio izaera, ez da Europar Batasuna eta Turkiaren artean, baina Turkiari esaio uzten Europar Batasunean sartzen, kide moduan. Ez da, milaka itun dauzka, orduan, azken finean honek Europar Batasunaren barne kontradizioak ere plazaratzen ditu, ez da? Nazioartekoa ez bada, Europarra bada, orduan zer egiten du Turkiak Europatik kanpo, ez da? Eta egia esan, azkenengo gauza bat, bilatzen zen, bide irregularrak edo ez egotea, egon badaude. Eta tamalez egunkaritan ikusten dugu zer gertatzen dan. Hondartza askotan hildakoak, justu, itxasontziek deriban joan ostean, ondoratu egiten direlako, eta gero gorpuak hondartzan bokatzen dutelako. Orduan, arazoa ez da konpondu. Ondo dago erantzuna jaso izana, baina arazoek hor diraute. Eskerrik asko Urko ados esandakoaz eta argi dau. Erantzun da biela, baina ez guk eskatuen gendun zentzutik. Beraz, aprobado una cosa, suspenso redondo en otra, argi eta garbi. Beste inorek, zozer esatekorik? Orduen, 11. puntura joko dugu, eskariak eta galderak, Izaskun, Urko, Xavier, biok. Igual azten az eskarretik eskumara. Xavier izan. Egun ondan hori, nirea laburra eta gauza, irakurketa txiki bat egingo dut, nola baiteko gonbidapen bat edo, ez dakit, pregoiantzeko bat edo EH Bilduren partez jaietan herri eitarrei, eskaintzeko edo zuzentzeko, aurkitzen badot. Ez. Listo. Zure baimenaz. Uztaila ere heldu da, eta uztailarekin batera Amorebieta Etxanoko jaiak ere. EH Bilduk festetaz gozatzeko gonbitea luzatu nahi die herritarrei. Baina aldi berean, arduraz jokatzea eta errespetuz gozatzea eskatzen die denei. Urtebete joan da, urte sasoi denak bere gazi gozoekin, posa eta tristurarekin, garaipen eta erorikoekin, lan mundura murgiltzen batzuk, ezberdinen artean berdintasuna aldarrikatuz, benetako bakea amestuz eta landuz, Europar Batasunaren jokabide arduragabearen aurrean errefusiatuei elkartasuna eta eskua zabalduz, gai hauekin guztiekin eta beste askorekin Amorebieta Etxano honena ereiten eta egiten. Eta horretan gabiltzala iritzi zaigu jaietarako tartea. Hain gureak diren Amorebieta Etxanoko jaiak kolore eta kultura ezberdinak gozatzeko ekimenekin, kontzertu eta erromeria ezberdinekin, txosnen gunea bere aldarrikapenarekin, hain zuzen 13 egunez kaleak alaitasunez, humorez eta dibertzioz beteko ditugu, herriko eragileen, udalaren eta beste askoren laguntzaz herritar orok ondo pasatzeko antolatutako festa hauetan.
Eta jai giro horretan murgilduta, ezin dugu ahaztu emakumeak errespetatzea funtseskoa eta nahitaezkoa dela. Tamalez jende asko faltako da. Gurekin ezin egon edo egongo ez diren senide lagun eta herritarrak ere gogoratuko ditugu. Eta gurekin izango ditugu jauzi, doinu eta irribarre bakoitzean. Zorionak teknikari eta antolatzaile guztiei egindako lanagaitik. Gozatu errespetuz eta errespetuan gozatu dezazuela. Eskerrik asko, merezi duzen dugu itxarotia, Nipe bat egiten dut, azaldutakoa, uste dut ezin hobe izen dela, beraz, zoizona, Xabier. Izaskun. Bueno, egunon, gu gatoz zerbitzu eta ingurumen batzordean behin eta berriz atara dugun kontu batekin, ezta? Eta da, ingurumen teknikariaren lanpostua betetzeko ikusten dugun premia, ez? Aurreko astean, Anboton argitaratutako berri baten arabera, ekologistak martxanen txosten baten arabera, airearen kutsaduraren inguruko txosten baten arabera, Zorrontzako estazioan, suspentsio partikuletan, 2015an 21 egunez, gainditu zen munduko osasun erakundeak ezarritako muga. Zumarragarekin batera, autonomia erkidegoko daturik azkarrena dekoguz. Udaletik gudakigula ez da datu hauen inolako jarraipenik egiten, eta guri behintzat oso kezkagarria iruditzen jaku datua. Zaborrak, 2014an Zornotzako gaikako bilketa 19%koa zen. Azken 9 urtetan, 5 punto besterik ez da igo gaikako bilketaren tasa. Bizkaian eta autonomia erkidegoan gaikako bilketaren tasa 1,23an dago. 14 puntuko aldea dekogu. Inork ezin da bukatu, datu hauek oso kezkagarria direla. Eta gerian eusten dabela herritarren artean kontzientziazio lan handia dagoela egiteko. Azken 3 urtetan, ez da kanpainarik egin gaikako bilketa sustatzeko. Ez bada izan kontenedore organikoaren kanpaina aparte, behintzat, ez da besterik egin. Alkateen ituna. 2013ko azaroaren 29ko ohiko osoko bilkuran, EH Bilduk alkateen itunarekiko atxikimenduari buruz mozio bat aurkeztu zuen. Osoko bilkuran, aho batez, onartu zirelarik klima aldaketaren aurka lan egiteko hainbat konpromiso. Udalak ez du konpromiso hauetako bat ere bete. Ingurumen eta zerbitzuetako batzordeko lehendakariak azken batzordetan gai honi buruz behingoz heltzeko konpromisoa azaldu badu ere, beste formularen bat bilatu zagian edo, Caminando hacia el Pacto edo komentatu izan dugu moduan, ziur gagoz beste behin ezerezean geldituko dela. Udalak gaur egun ditu medioekin edozein ekimen aurrera eramatea ezinezkoa ikusten dugulako. Udalsarea 21. Zerbitzu eta ingurumeneko azken batzordean, Udalsarea 21 konpromisoa berresteko akordio hartu zen. Akordio horrek, udalaren partetik bete behar batzuk ezartzen ditu. Beste batzuen artean, tokiko agenda 21 ekimenak burutzen jarraitzea. Darogo 3 urte, tokiko agenda 21 guztiz paralizatuta dagoela. Honen inguruan esatea, iobetik, Udalsarea 21 koordinatzen dauen erakundetik, komentatu dozkuela, implikazio falta somatzen dutela udalaren partetik gai konkretu batzuetan salbu. Argi dago, 2013ko iraietik ingurumen teknikariaren lanpostua utzi gelitu zenetik, ezer gitzi egindala arlo honetan udalean. Nabarmentzeko iruditzen zaigu amaitzeko, autonomia erkidego mailan ez dagoela Zornotzaren tamainako herririk, ingurumen teknikaririk ez duenik. Bakarrak ez bagara, bakarrenetarikoak izango gara. Argi utzi dugu ingurumen arloan udaletik behar bezala erantzuten ez diren hainbat betekizun daudela. Premiazkoa ikusten dugu ingurumen teknikarien postua betetzeko prozedura irekitzea eta horretarako eragozpen administratibori balego lan hori egingo duen ingurumen aholkularitza zerbitzua kontratatzea. Eta komentatu duguna ez, bat baino gehiagotan atara dugu kontu hau zerbitzu eta ingurumen batzordean, eta espero dugu behingoz ja gobernu taldeak kontoneri erantzun ematea. Eskerrik asko, Izaskun. Juan Mari, zuzer esatekorik? Lehenengo eta behin, uren kontua aipatu duzu ez da, eta partikularen eta bar.
ez da egia jarraipenik egiten ez danik, osea, egiten danik, hau da, egia da egiten dala. Guk nik uste dut, zuk aipatutako datuak, zera, edarreko isurketai... Ez da, airearen itxalduraren datua da. Parkatu. Bai, datuak dira. Ez uste nuen ez airearen itxalduraren dira. Bueno, ez dakite horri datuok ez doa zautzen eta teknikarik itzengo dugu eta urrengo batzar batean komentatuko dira dena dela. Zaborra tirela eta ez tirela. Bueno, nik uste hilabete batzu direla zuek atarezen duela zuen txosten horretan edo, hilero edo ez dakitzen batero ataten duzuen txosten horretan, aipatu zenduezan datu batzuk. Nik ez dut esango datuak egiazkoak ez direnik. Nik uste dut akatsa dagoela datuak konparatzerakoan. Hau da, iturri bereko datuak konparatuz zuek emoten duzuen irudia edo ez da esaten dozuena, aipatzen dozuena. Alan da guzti be, horrek ez teu esan nahi gauzak ondo dauzenik ala ez. Bakarrik hori aipatzea. Zergaitik ez dotein besterik asunto horretan. Nik uste dut, zuek bieldu dozuen mesua nire ustez, militargo edo hiritarrei bieldu dautze zuen mesua guztiz, ez da egite, kontrakoa edo nahi duzunaren kontrakoa dalako nire ustez. Han aipatzen ziren, azken baten nik uste dut handik ataten zala, udalak egin beharreko gauzak zirela, da nik uste dut zabor kontutan gauza bat eukin behar dugula danok, argi ez hemen bakarrik, kanpoan bebai, hiritar guztiek, da dela, zaborra egiten duen edo eragiten duen personak behar duela izan horren kudeatzaile, horren arduradun. Da guri udal moduen dagokigula da baliabide guztiak ipini hori egin ahal izateko. Egin ahal izateko. Da zentzu horretan, atarako duguz datuak eta horrengo komisio batean ikusiko duguz, ikusiko duzuez, gure inguruko herriekin konparatuz, guk hiritarrei ematen dut zeusen baliabideak beste inguruko herrien ganetik dagozela. Hau da, nik uste dut udalak bere partia beteten duela. Gertatzen dena da, arduragabekeriaz jokatzen dabenak, hori beste asunto bat da. Gero aipatzen da, hori areagotzearen asuntoa, ez da, bultzatzearen asuntoa edo. Nik ez dut horren, uste dut zuek hasi zinenien lehenengo batzarretan aipatu genduzela, hiru lerro edo lantzeko batasan zaborrena, da nik neuk aipatu neuen da emonituen datuak, guk geneukazen datuak. Nik ez horrez daukat ezer ostantzerik. Datuak hor dagoz eta datuak direnak dira. Zer gertatzen da, zuek edo nire ustez, zuek bialdutako mezu horri atoan erantzuna emonezkero, zein da nik bialtzen dudan mesua? Bai, udalaren asuntoa da, hau areagotzea. Osea, zuk, ardura ez hartu arren udalak hartuko du zure ardura. Darduen nik erabakidot, nik, neuk, erabakidot, hori atzeratzea. Harik eta, ikusi arte zein da momenturik egokizena, ostera kanpainak eta azteko. Baina ez dut uste egokia danik, hastia, esaten, kanpainak, osea, zuen txosten edo idatzi horren jarraian hartu da akzion-reakzion, taka, guk osterain, ez, guk, ez dino guk udalak, udal moduen. Orduen, zer ingo du? Itxaron, hori otzitu, eta gero, egin. Bestela, nire uste zein da mesua, udalak deko zer eginik handizena hemen, da ez, udalak baliabideak ipini ditu, udalak kudeaketaren neurri guztiak ipini ditu. Zer gertatzen da, gero, hiritarrek
egin behar dugula gu bakoitzak, banaketa hori da egin behar dugula ardura hartu hori egiteko. Orduen, nire jokaera hori da azalpena. Egin beharrestanik ez dinot, da egingo dala badinot. Baina, bueno, jokaeraren esplikazioa hori da. Ez dakit beste, zein zen da beste gai, ez dakit ze gai gehiago atara duzun. Barkatu, udaltzarea 21aren konpromisoarena, eta... Hori epatu bendun. Nik udaltzareanena, nik uste dute, badala, udaltzareak zer bermatzen gaiten dauzko, agenda lokal 21 horren inguruan da osen zera udalen batzar bat eukitea, da hortik diru laguntzak eta baliabide batzuk lortzia, ez da. Bai egia da ez dela sustatu hori. Uste dut asunto guzti horretan prozedura asko dagoela eta eginkizunak gitxi. Orduen, da urrengo asuntoagaz lotuta hor egingo diren eginkizunak martxan ipini dira, komisioaren ostetik egon daia beste batzar bat ebeko teknikariekin, hemengo teknikari bi eta beste zinetzu bi, han hartze eta bilok egon ginen, hor martxan ipintzeko gauza batzuk konkretatzeko, eta zein dan hori egiteko prozedura eta zeintzuk izango diren, emon beharreko pausuak. Hori komisio batera erango dugu, danok parte hartu daigun, eta hori martxan ipiniko da, hau da, inventarioarena, auditoria energetikoarena, eta bar. Orduen, horrek ja martxan ipiniko dire, bai ala bai. Nik ez dakit horrek betetzen dituen edo asetzen dituen agenda lokal 21aren bete behar guztiak ala ez. Ni neuk prozedura gitxiko eta gauza zehatzetako edo zehatzetara oitxutenago eta hori da nire jarrera, ez da, egin behar badira, prozedura bete behar badira eta beteko dira, beste alde batetik hitz egin dabe bai, agenda eskolarra bultzatu eta zertzen duen enpresa horrekin ia agenda lokala areagotzeko eta hori martxan jartzeko ostera gaitasunik ote daukien ala ez, bai eskotzat esan dabe, ondino lotu barik dago, baina hortik betoaz asuntuak. Da orduen, hori da panorama, gauzak nik uste dut egiten direla, kanpainak egin izan dire esate baterako oin ez daukat hemen zehatz, noiz eta ze kanpaina mota egin izan diren esate baterako zaborbilketarako eta bar, baina emongo dautzu edaz, zeintzuk izan diren, zuek uste izan arren ez dagoela kanpainarik egin estanik ez da holan, egin izan dire, eraginkortasuna, hori beste asunto bat da, hori beste asunto bat da. Baina, gitxi gora bera holan dago asunto, eta hori da. Ez dakite erantzunik jasgozun nahikoa, ala ez, baina, nik herritar modua mentzat alde itzela ikusten dut, horren dela 3 urtetik, arlo honetan udaletik zer persigitzen duten, eta azkenengo 3 urtetan zer persigitu duan. Alde itzela ikusten dut, eta emondu bazan azalpenetan ikusten dut motibo nahikoa bota da zela ez, kontu niri lehen esku hartzeko. Zaborrena, dinozu medioa jartzen direla udaletik, kontzientziazio kanpainak medio bat dira, eta desde luego ez da kontzientziazio kanpainarik egiten. Eta responsabilidade bai herritarna da, baina udalaren responsabilidade da herritarrak kontzientzia hartzen laguntzea. Ez dakit hori gure responsabilidadea da, edo, ez dakit, nik dino dana da, baliabideak ipinten direla, behar diren beste eta gehiago. Da inguruko herrietako baliabide,
biztanle bakoitzeko baliabide gehiago dagoela, bebai Holanda. Numeroakaz, da zerakaz. Kampainak egin behar direla? Bai, egingo dire. Segaitik ez diren egin? Nire interpretazioa izan dako. Zer gertatzen da, emoten da, mezu bat esanez, udalaren ardura dala, da ez. Udalak bere bete beharrak bete ditu. Oin, hiritarrek, gutariko bakoitzak nineu barne, da zuzeu, da danok, daukagu ardura bat. Lehenengo eta behin, gitzitzearena, hau da, sabor gitxiago egitearena. Da gero behin egindakoagaz, ondo kudeatzaarena, ikusirik ze baliabide daukagu zen inguruan. Da ez besterik, ez besterik. Orduen egin egingo da, baina nik zuk atatako idatzi horren ondoren hartu, da berehala egiten bat hori zein da mesua. Udalaren da zera, ardura, da udala bitu zelan. Honek ez hau zita, ato, antita. Ez, udalarena, ez, hiritar bakoitzarena, guria da, hiritar bakoitzarena da ardura. Da egin egingo dire, egingo dire. Nik uste dut, Juan Mari, ez dira zaborrak, ez da sarea, ez da alkaten ituna, da dana. Eta guzti hori, lan guzti hori abordatzeko gaur egun, ze guzti hori konjuntuan abordatu behar da. Ez dago mediorik udaletxean, ez dago mediorik. Eta nik uste dut nahikoa esan guratu dela, udazareago eta bat koordinatzen duen entitatetik, esan izana, somatzen da bela implikazio falta udalaren partetik. Nik uste dut hori ja, nahikoa dela, horrekin dana esaten dela. Nik ez dinot egia esan, orain 3 urtera arte edo egon zan Jon Etxebarri hemen, teknikari bezala, da, joan egin zan, ez da. Zenbat eta laguntza gehiago, zenbat eta esku gehiago, buru gehiago, eta dana, egia esan, asko sobeto egiten dire gauzak. Nik ez dakit, 11 gauza entzun dodaz, aldira, aldala, ez tala, batera, bestera, nire onartuko nuke, da posik hartuko nuke, beste teknikari bat, edo hori zetan esan ipez. Baina, nire horretan ez dakit posible ote dan, ez, osea, da gero osoan guztira zera eitea, osea, dana ez dago txarto, holan ez da asuntua. Da, nik uste eta ipatu neuela, azkenengo batzordean, zelan, somatzen zala, alako beherakada bat, erantzunean, prozesu guztioni, bai agenda lokal, bai bestia, ez da la zorrontzakoa bakarrik. Horrek ez da usan nahi zorrontzak ondo jarraitu, osea, ondo jokatu denik ala ez, baina orokorra dala, ze dire oso prozedura, ez dakit, farra osoak eta astunak eroateko, orduen ez dakit, nire jarraituko eginez gauzak eta gauza zehatzak. Da, alegin dugunaz, prozedura horren barruan sartzen, baina, ez dakit lortuko dudan ala ez. Da, izango bagendu, beste persona hori edo izateko aukeria, nire posible bai, ez pentsau hori argi ikusten dut, zenbat eta gehiago buru, zenbat eta gehiago esku, gauzak asko sobeto egiten dire, hori zetan esan ipez. Igual ikusten baduzu, Juan Mari, proposatzen dugu urrengo batzordean, urrengo zerbitzuten gurumen batzordea kontu netan zentratzea eta ia akordio batera altzen bagaren eta zerbait garbian ataratzen dugun. Ingurumen teknikarianen lanpostua bete behar dela ikusten dugula. Ni gaiti bai, oin ez dakit, zertuko duguz, ia ze aukera dagoen, ia ze posibilidad dagoen, legaldetik, ni gaitik ez dago inolako eragozpenik, esan diote, esan dakoa, zenbat eta gehiago, laguntza gehiago, hobeto, gauzak hobeto egiten dira. Posibilidad erikote dagoen, hori ikusiko dugu. Bai? Gai honeri buruz, Abel? Bai, noski. Bai, EH Bilduk esan dakoarekin guztiz ados, teknikaria behar dela bai, kontzientziazio kanpainak behar direla bai, eta, izan ere, klima aldaketaren kontrako mozio bat aurkeztu genuen, badakigu gu udaletxera heldu aurretik osoko bilkuran onartu zirela neurri jakin batzuk, eta bete ez direnez edo betetzen ari ez direnez aurkeztu genuen mozio bat, ona ez da heldu, baina aurkeztuta badago.
eta nik ez dituen ezagutzen airearen kalitatearen inguruko datu horiek oso kezkagarriak iruditzen zaizkit, eta egia da, orain dela hilabete batzuk batzordean galdetu nuela horren inguruan, eta komentatu nuen zelan orain dela urte batzuk zelaietako lan horiek egin aurretik bazegoela hor panel bat, eta horrek adierazten zuen airearen kalitatea. Orduan, guk orain izaskunek esan dituelako, baina bestela ez geunden horren jakinaren gainean, eta jendeak ere eskatzen ditu datu horiek. Orduan, okurritzen zait, garai horretan ere esan nuen, ea zergatik hemen Edurmendi ondoan dagoen, busgeltoki horren dagoen panel hori, gartzen duela, ez dakit, parkin hau beteta dago beste hau ez. Zergatik ez den airearen kalitatearen inguruko informazioa horre argitaratzen, lehen egiten zen moduan. Bilbon adibidez egiten da, Joan de Garai sarrera horretan, panel berdin-berdina dago, jendeak eskatzen du, eta jakin da horrelako datu kezkagarriak dauzkagula, uste dugu ondo legokela hori. Besterik ez, esandako beste guztiarekin ados. Ez, nek erantzungo dutxat, kasu honetan, behar behingo dugu, eta tenegoki posible bada ez dagoen problemarik. Ipintzea ze kalitate hau da, dauen zentroak partikula batzen dauena, eta kalitatea gaina hori publikoa da, pagina weben zuzenean ikusi lehikezu, horren ez da izan gurutxutatua publikoa dirizena, eta teknikoki ez badau problemarik, agertu dira ez da egin arazorik. Bai. Bueno, gu beste gai batekin ere bagatoz, antza EH Bilduk gai asko dauzka gaurko, ez da. Beno, Juan Marik zati baten aipatu du gure aldizkaria, ez da. Guk ere Eusko Alderdi Jeltzalearen aldizkarian gauzatxo bat aipatu nahiko genuke, eta honako da, ez da. Bueno, oski, guk uste dugu batak bestearen aldizkariak irakurtzen dituela, eta guzti hori, orduan, bueno, hori ja hartzen dugu ja eginda moduan, ez da. Eta deigarria izan zen, hor planteatutako elkarrizketa egituratuetako batean, galdera erantzunekin, galderetako bat. Ez erantzuna, galderetako bat. Eta, bueno, irakurriko dut, Hace unos días tuvo lugar el concurso de pinchos Hanalai que EAJPNV puso en marcha hace 5 años. ¿Qué valoración haces? Bueno, valoraciones gara sartuko azkenean, baina aipatzen duzuenean que EAJ puso en marcha horrek testu inguru bat behar du. Eta derrigorrezko ikusten dugu. Alde batetik, tabernari batzuen ideia izan zen, eta udal teknikari batekin kontrastatu zuten ideia hori. Hau da, jaiotza, ideia horren jaiotza, esan egon Eusko Alderdi Jeltzalean edo esan egon udaletxean baizik eta kanpotik etorri zan. Eta horrelako gauzak ere kontestualizatu behar dira apur bat. Gero beste gauza bat da, garai horretan, udaletxea, Eusko Alderdi Jeltzalea, agintean zegoela, kudeatu zuela hori, horrez gara sartzen, baina gutxien ez testuin garatu egin behar da, ze galdera honekin, ematen da aditzera Eusko Alderdi Jeltzalean ideia izan zala, eta hori ez dago ondo. Eta horrek, kanpoko jentean mindu egiten du. Ikusten baldin badugu, beste ekimen bat egon daitekela, agian beste norbaitek esan dezake, segaitik planteautuko nik ez, gero politikoki baten batek meritu hori apuntatzen badau. Gitxienez, holako gauzak testu inguratzea ez da tortxarto. Eta ez bakarri janalairekin, hau da, edozein ekimen edo ataratzen bada, herriari ere meritua eman behar zaio, ez da. Azkenean, ostalariek hori planteatu zuten eta meritua eman behar zaie. Gero, meritua, posturtez jarraian, honek arrakasta izan duenez, aurrera jarraitu izaten. Horreren, beste meritu bat dago. Eta gero ere, naiz eta Eusko Alderdi Jeltzalea izan hau kudeatu duena, beste alderdiekiko nolabaiteko minusvalorazio bat dago. Ze azkenean, hau aurreko agintalditik dator. Aurreko agintaldian, beste 7 zinegotzi ere kontatzen ditut Eusko Alderdi Jeltzalekoak ez zirenak. EH Bildutik 5 eta Alderdi Sozialistatik 2. Orduan, gaur egun ez daudenak hemen, Claro, zer gertatzen da, hauek ere dagozkien artezkaritza batzordetan eta
egin zituzten olakoak, dagozkien batzordetan onartu egin zituzten olakoak. Gutxienez jarri testu inguruan. Eusko Alderdi Jeltzaleak planteatu zuela ideia eta guztioi gustatu baldin bazitzaigun, perfecto, baina ostalari batzuengatik baldin bazetorren, Eusko Alderdi Jeltzaleak esatea begira, hau jaso dugu, ostalari batzuengatik teknikari batek landu du, eta hau daukagu gainean. Hau da, relatoa apurua kontatzea. Azkenean, edo zer gauza ateratzeko, hemen guztiok behar dugu guztion akordio bat. EH Bilduk ezin du bakarrik ezer atera, hiri ekimenak ezin du ezer atara bakarrik, Alderdi Sozialistak ezin du ezer bakarrik atera, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak ez da. Ordan, gutxienez ez minus valorazio hori edo egin. Gero, merituak edo medaiak apuntatzeko orduan, perfecto. Ze bestela, jarduera horiekin hasten bagara, hasiko gara baita porrotak apuntatzen. Hau da, janalai apuntatzen baldin badugu zergaitik ez Amore Biziz apuntatu, edo autobusa apuntatu, edo beste hainbat ekimen apuntatu. Edo, hainbeste aldiz kritikatu izan dugun Osakidetzarekin dagoen hitzarmena kritikatu, ez da? Arribiko eraikina dela eta ez dela. Eskatzen duguna da, gutxienez gauza kontatzeko orduan relato apurtxo bat. Ez gara sartuko, gero zuen valorazioan, azken finean, bakoitzaren aldizkaria bakoitzarena da. Baina esan, gutxienez, herritik jaso zala erronka hori, eta ez dago gaizki hori esatea. Bai. Ez que nire erantzuna oso simplea da. Hemen udaltaldeari ez jakuen behar gomendio hori. Gomendio horien behar jako konbenio kalean zedea dekon alderdiari. Esan gure dutena, guk ez dugu parte hartzen aldizkari horretan, baizik eta entrevista bat ikien dozkunien, erantzun, edo informazio bat eskatzen dozkunien, erantzun. Bestetik, nik normalien, nik ez dut irakurtzen bestion aldizkariak. Bakarrik zozer deigarria denean, edo bat-ematek komentaz dodanean. Ze, hemen hazin leike komentario egiten aldizkari guztien gaitik, eta uste dut benetan ejakule toketan, ze badakigu bakotxa ze joku dekogu. Orduen, sin más. Ez deko besterik, eta badin otxut, nik lusatuko dutzi, eta gaur egun Eusko Alderdi Jeltzaleko guri buru batxarari, nik egon lasai lusatuko txet, zelan EH Bildutik eskatu diren, purtsu bet zorroztasun gisa eukitea. Ze hori planteatozune, nik uste dut ez dela isladatzen pleno honetan, guk beti edo bintzat uste dut alehintzen garela eskerrak emoten oposiziokoak alde boskatzen derenari, edo proposamen bat iten derenari, eta ez dako uniongo problemarik. Baina, bueno, nik ilusatuko txiet, konbenio kalean uri buru batxara dekinen gaur egunean, nik komentako txiet, problema barik. Bueno, simplek izan hori, esan plazaratzea hori, saietu gara errespetu osoz plazaratzen, orduan espero dugu inor mindu ez izan honekin, baina egunen baten guk ere antzerak horik egingo bagenu, berdina eskatzen dugu, zuek esan lasai eta kitxo. Eskerrik asko, Urko. Alba, zure daitza. Guk galderatxo bat, labur. Badakigu gai honen inguruan berandu goazela, baina aurreko legegintzaldian egonez izanagaitik informazio falta asko dekogu. Lehenik eta behin, musika eskolak Zornotzako kulturarekiko egiten dagoen lana goraipatu nahi dugu. Irakasleen lan bikaina ikasleen balorazietan ikusten dalako. Eta horren inguruan argitzen nahi dugu ez dekogula inongo dudarik. Gure galdera da ez dakit anartentzako edo mitzerentzako, ia ambulategia egokitzeko proiekturen bat aztertu izan den bere garaian, eraikina botatzea saiesteko. Eta horrela espada aztertzeko asmorik badagoen jakin nahi dugu. Hori aurreko legealdetik dator. Eta aurreko legealdean teknikariekin zeien estudio bat, eta gero konkurso ideaz aretan alderdi guztiak egon ziren presente, eta plantamiento tekniko argia zan. Merkea usala botatzea eta eraikin barria egitea eta funtzionalago zegoena berreskuratzea baino. Koagan egitura egiten, nik ez dakit nintzen egon komisio famatu baretan gogoratzen naz, egon zila David, Amagoia, Fernando, Antonio eta Juanma. Eta uste dut horti joan zala eta erabaki teknikoa izan zen, esan erabaki politiko bat. Bale, hori bakarrik jakita, ez dugu jakin egon zela.
Bai. Bueno, urte bete dugu udaletxean, urte bete baino pizkatxo bat gehiago, eta bueno, urte honetan ikusi ditugu gauza batzuk oso ondo. Adibidez, urtean behin Euskaltegiko zuzendariarekin edo Euskara teknikariarekin izaten ditugun batzordeak, ze bertan Euskaltegiko lanak eta gastua justifikatzen dizkigute, dokumentazio pilo bat emoten digute, eta guk uste dugu hori garden jokatzea dela, ezta? Gero, batzorde horietan ere, zinegotxio badauzkagu galderak egiteko aukera, erantzuten dizkigute, ondo dago. Gauza bera gertatzen da, adibidez, kultura teknikariekin. Haizetara bat dagoenean, mangamore bat dagoenean, batzorde bat antolatzen da, eta hor guk ere datu batzuk aurkezten zaizkigu, eta galderak egiteko aukera izaten dugu. Baina, ez duguna ikusi izan da, eta itxaroten egon gara, Zornotzan zerbitzuak eskaintzen dituzten hainbat enpresek ez dutela horrelako justifikaziorik edo azalpenik egiten. Adibidez, musika eskolaren harira bueltatuz, eskatu dugu, edo eskatu genituen, ea eskola honek zenbat eskola ordu emoten zituen urtean, eta teknikari batek, ametxeko teknikari batek bidali zigun memoria bat. Azkenengo urteetako memoria, baina memoria horretan ez da agertzen irakasle bakoitzak zenbat eskola ordu dituen, musika eskolak zenbat eskola ordu dituen urte osoan, eta bueno, hau da, ez da justifikatzen kudeatzen duten diru publikoa zelan gastatzen duten. Gauza bera gertatzen da, adibidez kiroldegian, zaborbilketan, eta bar. Orduan, eskatu nahiko genuke, beti bezala gardentasun gehiago lortu nahi horretan, Euskaltegiko edo kultur ekilralietako batzordetan egiten den bezala, hori adibidetat hartuz, urtean behin, Zornotzan zerbitzuak eskaintzen dituzten enpresa hauek, edo batez ere jendaurrean zerbitzua eskaintzen duten horiek, batzorde ezberdinen aurrean memoria bat aurkeztea, eta bertan gauden zinegotxiei galderak erantzuteko preste egotea, eta bar. Hori da, egin nahi dugun eskaera bat. Nik bintxet ontzat hartzen dut, ez da inongo arazorik, azkenien kontratua publikoa dira, bete beharra publikoa dira, eta salpenak motea publikoak, beurik batzordeetan, ez dago inongo problemarik, benetan. Osea, eske berdin dozte niri euskera edo aizetara edo beste donorbari. Azken finean, prozedura berdina da, kontratua zenbateko batzu dute, kontratuak definitute dauz, teknikari batzuk. Egunero, teknikari batzuk, kontratu horren obligazioak eta bete beharrak eta justifikazioak hitzez eramaten dute eta horren azalpena emotea, nik oso ondo ikusten dut. Beraz, azken finean antolatzea da teknikariekaz eta departamentuekaz eta ikustea komisio, danak batera ezin leke zeruan, esan gurot, baina komisio bakoitzean, holako gai bateroan, memori bat dauenean egin da, eta kiko, inongo problemarik. Batez ere, ez teknikariekin, eskatu nahiko genuke enpresetako arduradunekin edo bertan dauzkaten koordinatzailekin, ze beraiek badakite hobeto base zerbitzu emoten duten, ikastaro badaude hauek betetzen diren, ea ze behar dauden edo zer hobetu daiteken horren inguruan. Barkatu Abel, nik hori ez dutxut baimentzen, benetan. Esatea teknikaritze, baino hobeto dakiela enpresakoa zer iten da, zuk esan duzu. Orduen segaitik ez duzu nahi teknikarik egotea. Teknikarien izango da asko objektiboa bestean baino. Bai, noski, teknikari horre bai. Ez, baina ikusten dut aberazgarria, enpresako arduradunak egotea, saltzeko beraiek ere 6 ikuspuntu daukaten. Ez dute teknikarien lana... Andonik esan da, teknikarik azaltzea, oker espanau, eta zuk esan duzu nahiago duzula teknikari baino egotea enpresako. Gaizki azadunaz bargatu, osea, nik teknikariak egotea nahi dut noski. Osea, beraien lana oso beharrezkoa ikusten dute. Hori mai gainean jartzea, alango, ez dakit, zalantzan jartzen dauen norbaiten gainean. Eta nik hori dinot, beste lan baten kontratuen zuzendarina zen lez. Bale, horrela esan badut, barkamen askatzen. Eta mengo langilean, nahikoa lan iten da, behian zertifikazioa begitzen, dauzen kontratu bakoitzaren gainean egoten,
ona etorten esateko beste batek hobeto esango dauela edo objektibo hau edo beste eretxi bat edo errepikatze dizut ez dela nire asmoa izan eta ez dudala teknikarien lana zalantzan jarri nahi, bai, ez dute zalantzarik eta berriro ere esaten dizut horrela adierazi badut barkamena eskatzen dudala argi geratu da bai bueno, argi geratu da orduan, prozedura zein izango da eta bueno, komisioetan, apurka eta suposatzen todo memoriak helduala eta teknikariek, claro, presteo bala batzordea, aurrera eramango dugula. Besterik, bueno, oin ja bukatutzat emango dugu, ez dugu bukatu. Ez dugu bukatu. Zer berezize toketan da gehor eitea. Gaurko udabaltza bukatzeko, ezoikoa den ekitaldi batekin amaituko dugu. Gaur, Carmengo jaiak hasiko dira. Eta 16 urte egin ostean, Iban Ibarretxe jauna, anatzean dagoana kameraren azpian, utzi dio Tanborradako zuzendaritzari. Gaur hemen gauden Zornotzaren ordezkariak, eskerrak emon gura deutxoguz, Ibani. Eskerrak, azken 16 urteotan egindako lan bikainagaitik. Eskerrak, balore falta nabaritzen den gizarte honetan, zuk erakutsitakoa. Beti mosutruk lan eginez, Iban. Eskerrak, urte askotan, gure kulturaren eta tradizioaren bultzatzaile izateagatik. Gaur, hemen gauden 16 lagun gauz. 17garrena berdin pentsetan dugu, eta bere izenean, eta Amoreita Etxanoko herriaren izenean, Iban bihotzez eskerrik asko. Y si no sale bien, no es culpa de los otros.